ahotsa.info. Eskertzeko ez dakigu nola eskertuk, zeiz, jasotzen ari garen elkartasuna izugarria da. Ba, leku desberdinetatik, pertsona desberdinak esaten digute, pasa dira lamari hilabete eta gaur egun ateratzen gara kalera, eta oraindik jendeak bueno, ba, bezarkatzen gaitu, galdetzen digu, negarra egiten du gurekin batera eta izugarri izaten ari da. Ideologia desberdineko jendeak horrela elkartzea eta nik uste dut etorkizunera begira zerbait utzi gaitu eta bueno, zoritxarrez hortik ikasi dugu ba, desberdinak ikizaten kapazak garela ba, zerbait gure kontratortzen denean kapazak garela elkartzeko eta aurrera egiteko. Bai. Orain badirudi gaudela ja amaitzear. Orduan badirudi iraila bukaeran esango digutela epaiketa noiz izango den. Orduan pentsatzen dugu hemendik 2, 3, 4 hilabetetara izango dela epaiketa. Eta horregatik ari gara esaten ba, behar dugu jendearen elkartasuna, jendearen indarra eta denok elkarrekin lortu behar dugula aurre egitea eta gelditzea jasotzen ari garen ba, sufrikario hau. Daramagu ja prozesu bat nun eragile desberdinekin hitz egiten eta zabaltzen ari gara gure mezua eta zer zein den gure egoera eta ikusten dugu epaiketari begira ze edo zer potentea egin beharko dugula. Ordan pentsatzen dugu segurazki azaroan edo urriaren aldean Iruñan ze edo zer potentea egin beharko dugula. Beldurrezko pelikula batean murgildurik 300 egun daramatzagu. Parte hartzeko kastinera aurkeztu gabe eta inolaz ere gu kastin hori aukeratua. Epaiketa bat aurrean dugu eta horregatik borroka eta aldarrikapenaren garaia. Badakigu demokrazien dako sasoionak ez direla, baino hilabete hilabete adierazten ari garenez, hodei beltzek ez digute beldurrik ematen. Entzun nahi diguten guztiei, Estatu eta Europan zehar, ozen eta argi esan behar diegu altsasukoa ez dela terrorismoa. Oian, Jokin eta Dur aske egon behar zirela hemen gaur, hemen jaietal gozatzen gainontziko auzipetuek ez dutela astean bi egunetan epaitegitik pase behar, ez da beraien bizitzak hipotekatuta eduki behar ere. Provokazioan ez erori. Irribarrea ez galdu, pazientzia, jendearekin asko hitz egin eta zabaldu, guk elkarri asko zaindu, egoerari eutsi grina izan eta lortuko dugu, ez dugu etxiko. Jokin, Adur eta Oian, etxean nahi zaituztegu, altsasuko akaske, goza dezagun gure altsasuko festak. Mila esker! Ciao, ciao, punto.